Bi hitz dauzkagu Lasalle Berrospeko ereserkia aurkezteko. Bi hitz dia lehendabizikoa aitortza eta bigarrengoa eskertza. Aitortza zergatik? Ikastetxe honek, erakunde honek, balorean jartzen laguntzen duelako Andoaingo herria. Ez bakarrik hezkuntza eskaintza handia duelako, hemen posible dalako 2 urtetik 21, 22, 23 urtetara, edo eta urte gehiago beste ikastaroak egitea, baizik eta hezkuntza eskaintza horrein inguruan beste baloreak ere lantzen direlako. Anitz inportantea dianak. Horietako bat da, izartxoa aizi taldeko egiten dan lana, jendea sozializatzeko, umeak bat bestearen ondon normalizatzeko, astebukaerak ume horiek eta gazte horiek nolabaiteren lotuak egoteko. Beste gauza bat aipatzeko eta guretzako aitortze egin behar duguna da adibidez familia eguna. Hemen, ereserkian familia hitza aipatzen da, eta guretzako familia eguna da nolabaitere lotzen duena ikaskomunitate osoa. Ikasleak, langileak, irakasleak eta noski gurasoak. Eta azkeneko aipatzeko eta gutxi entzuten dana Andoainen, baina nik emai gainen jarri edetena da kanpezuko kanpaldia. Urte eta urte izan dui da hemengo jendea, bere udarako egunak, bere aisialdiko edo oporraldiko egunak ematen ditulako herriaren alde. Herriaren alde diot, azken urteotan ez dakit nola da, baina urte askotan edozein andoaindarrak posiblezun eskaintza horri balotzea. Orduan aitortza, Lasalle Berrospe noski, bada Andoaingo, lehen esan dudan bezala, zutabe bat. Eta hori balorean jartzen dugu. Eskertza, zergatik eskertza. Eskertu izatea nolabait ere pertsona dignifikatu egiten du. Haundi usteak edo ezintasun handik dauzkanak ez daki eskertza egiten. Eta gu eskertua gaude Lasallekin. Baina ez orain, eskertua gaude aspalditik. Eta ari gara musikari bezala. Gure txaranga, gora kale txiki txaranga, sortu zen Berrosperen kerizpean. Ez dugu inoiz izan du hainbat urteetan, 16. urtea dugu, ez dugu inoiz izan du inogo eragozpenik ikastetxe honen lokala edo edozin zerbitzua eskatu dugunean. Dana izan dira arrestasunak. Hemen dago Berrospeko zuzendaria, hainbat eta hainbat alitan bai ensaio, bai afariak, ze gauza, eskola baten eta afaria usten zigun egiten kaleretako konpartsakoa. Azken urte honetan, larri ibili ginen, egia esan, 15. urte horreina ospatzen eginean, eta larri ibili ginen, baten ensaiatzeko lokali gabe gelditu ginen dago. Eta bururatu zitzaigun honea azaltzea. Esplikatzen hasi, zein zan gure larritasuna eta mertxek etziko utzi ez da bukatzen ere. Esan zigun, nu nahi dezue, zuek aukeratu zen lokala, eta zuek ikusi. Horlako, ez dakit jarrera ikusten dezun tokian, nola ez eskertu izango. Eta gu nola dakigu eskerrak ematen, musika eginez. Beti ezala esaten dugu, Andoainen daukagula eta gurekin daukagula lehen mailako musikari bat. Aitortza egiten diotena toki guztitan, eta Andoainen ere egiten zaizu. Gutxienez guk egiten dizugu, Josemari. Eta pentsatu genuen, aurten kale txikiko jaietan zein egingo diogu. Horlako, ez dakit, goraipena edo zein omenaldia. Eta hasiera baten bururatu zitzaigun monjeidi. Baina, karo, eske beti oso ondo portatu dira gurekin. Eta pentsatu ez. Ikastetxe osoari egingo diogu. Eta horrela, zuekin harremanetan jarri ginen, eta izuzen zurekin, nahiko zenuketen, eta zuk esan zenidan baietz. Hori ala ingen duen, Josemarik egin du musika ederra, eta berak nitaz konfidantza badu, eta nik egin diot izkia. Izkia xumea da, egia da, baina eske ereserki bat behar du izki xumea, bestela ez zaigu gelditzen. Ereserki gehienak daudenak gure buruan, dia oso hitz eta oso esaldi sinpleak balin badira, baina esan nahi dutenak. Ereserkia dago 3 partetan egina, A, B eta C. Normalmente horrela egiten dituzu, Josemari, zure aurreko edi eta jarraituz, gehien bat aitari, ez da?
Eulogio Saldiaz, Pepe Andoain. Oain gontan erabaki gendun, modu menorrean hasiko ginala. Zergatik, modu menorrean musikarientzako da gertutasuna eta goxotasuna adirazten duena. Eta hori nahi gendun adirazi. Gero, lehendabiziko estrofan modu maiorrea pasatzen gara. Indarra emateko, alaitasuna. Pasatzen gara berriro modu menorrea, eta bigarrengo estrofara jotzen dugu. Igual, bigarrengo estrofa da, guain dikane potenteagoa. Eta bukatzen du oso gustora gaude, Lasalle Berrospen, gure eskola. Hitz batzuk aipatzen dira hor, aterpea, balorea lantzen. Zer gauza gehiago dauzkagu hemen jarraipena zuzena, familia, pertsonak bezala ezitzen, eta familia sentitzen garela. Eta ide horiek hartuta, ordezue ere zertia. Lasalle Berrospena, leku goxoena, baloreak lantzeko eraikia dela. Bakoitzari lagunduz, arreta eskaintzen,